Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abuztuak 12 asteartea bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Plazaola Patzuergo turistikotik Maitena Ezkutari izango dugu. Plazaola Patzuergo turistikotik ekimen berri bat bultzatu dute udarako. Plazaola ezagutu lurrabizi komunitatea bizi lelopean eta hau aurkeztera dator. Eta beste alde batetik, Sandra Iraizoz izango dugu, Napikek elkartetik datorrena. Napikek edo Nafarroako pilota kultur elkarteak emakumeak euskal pilotan duen lekua ikustarazteko proiektu bat edo ekimen bat aurrera atera du. Emakumea eta pilota film laburren lehiaketa aurrera atera du eta hau aurkeztera dator. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, baina 1522ko abuztuaren 12an, gaztelarrek Amaiurko gaztelua leherrarazi eta suntsitu zuten. Aste batzuk lehenago gaztelua hartu zuten, Nafarroako erresuma berreskuratzeko ahaleginean bertan ziren nafarrak garaitu ostean. Errege ordea zen Mirandako kondeak lagundutako eztanda bailara osoan entzun zen. Urte dexente beranduago, 1912ko abuztuaren 12an, enbatak hondamendia eragin zuen Bizkaiko kostaldean. Egun hartan, hainbat txalupa atera ziren hegaluzea arrantzatzera eta denboraleak izugarrizko haizea altxa eta olatu ikaragarriak eragin zituen. Biharamunean portutako txalupak berri txarrekin iritsi ziren. Egun berean, baina 1989an, Frantziako Millau herrian eraikitzen ari ziren McDonald's jatetxean sartu eta eraikina desegiteari ekin zioten nekazariek. Jose Bobe buru zuen Frantziako nekazarien sindikatuko talde baten ekintza izan zen. Bobe 3 hilabeteko kartzela zigorrera kondenatu zuten. Horrek nekazari sindikalisten asaldura eragin zuen eta mugimendu sindikalaren kriminalizazioa salatzeko mobilizazioak antolatu zituzten. Eta bukatzeko 2000ko abuztuaren 12an, demoek frantses hutsean zeuden trafiko seinale ugari kendu zituzten Nafarroa Behera eta Lapurdin. Seinaleak ondoren Urruñako Sinature S.A. enpresaren atarira eraman eta han utzi zituzten. Seinaleak egiten zituen enpresa horretan langileak kanporatu nahi zituztela eta greban zeuden eta demoek oraindik lana bezala adierazi nahi izan zuten. Ikus dezagun orain gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Israel Gaza isialarazten saiatzen ari da 6 kazetariren hilketa selektiboarekin. Hildakoen artean Al Jazeera kateko Al Sharif erreportari ospetsua dago. Hitz horiekin iristen bazaizkie jakin ezazue Israelek ni hiltzera lortu duela idatzi zuen. Palestinaren aurkako erasoaldia hasi zenetik 228 komunikatzaile hil dira. Argazki nagusian, Oskar González Etxalar kalean lanean ari dela hidratatzen da, Txantreako esporozen da zarbidean ondoan. Honen titularrean, soldata irabaztea justiziaren eguzkipean. Aire zabalean lan egiten duten profesionalek etengabeko hidrataziora jotzen dute. Hori kolorez nabarmenduta bi berri ditugu. Ezkerrekoan, Euik arma fabrika berreskuratu duela irakur dezakegu. Eskuinekoan, Leitzak espatarantzarekin dardar egiten du. Eskuin aldean dagoen zutabean, batetik Zarrakazteluko sua giza ekintzak eragin zuen. Bestetik 3 indar bat hilda Hueskako Pirineoetan eroriko baten ondorioz. Azkenik Juan Jose Alvarez zuzenbideko katedraduna denaren hitzetan, AEBek konponketa baketsu bat gelditzeko agindu zuen Ukrainian. Diario de Navarra egunkarian honela dio lerroburu nagusiak.
Nafarroan pentsioen arteko aldea 13 urtekoa da gizonen eta emakumeen artean. Emakumeek batez beste 1.230 euro kobratzen dituzte, 2012an gizonezkoek jasotzen zuten kopuru bera. Gorriz nabarmendutako argazki nagusian, Zarrakasteluko pinudiak sutan jarraitu zuen atzo, baina suhitzaileek kontrolpean. Honen titularrean, Zarrakastelu zuaren osteko giza ekintza. Honen eskuinaldean, batetik bero boladak temperatura errekorra ezarri du Nafarroan. Bestetik, bihar maksimoen oasi txiki bat egongo da, egun batzuetan berriro igotzeko. Beheko albistean, 26 urteko mendizale iruindar bat, benasken hildela irakur dezakegu. Goiko aldeko berrietan, batetik bidaiari gehiago noaengo aireportuan. Bestetik, Nafarrak mesfidanti iaren aurrean. Azkenik taxoareko handitzelanak aurrera doaz. Gara egunkarian, titularrean, alzako kasuak berriro are agerian utzi ditu adingabeen tutoretza ofizialeko akatsak. Gipuzkoako Foru Aldundiaren tutoretzapeko adingabei sexu erasoa egiten egotzita, gizon bat espetxeratu dute Donostiako Altza auzoan, eta horrek agerian utzi ditu babes sistema ofizialaren arrakalak. Argazki nagusian Donostiako portutik abiatzen zen piraten abordatzea. Honen titularrean beroa eta kolorea Donostiako piraten abordatzean. Erdiko berrietan, goikoan, Trumpek in extremis luzatu du Txinarekiko merkataritza suetena. Behekoan, larrialdi egoera ezarri dute berriro Haitin indarkeria boladagatik. Goiko berrian, Israelek 6 kazetari hilditu Gazan nahita eragindako eraso batean. Beheko berrian, Arnaiz Gorritiren analisia dugu. Paolo Galbiati erritmoz eta ausardiaz, Baskoniaren irudia berriz zizelkatzeko prest. Berria egunkarian, berriz, titularrean, Gipuzkoako Piaspe Parke Eolikoari ingurumen baimena ukatu dio Jaurlaritzak. Statkraft konpainiak Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean eraiki nahi du parkea, baina Eusko Jaurlaritzak kaltegarritzat jo du proiektua. Txostenean adierazi du hegaztientzat arrisku handia duela eta landareari betiko kalte egingo liokeela. Argazki nagusian Donostiako piratek aste nagusia abordatu dute, portuan itsasoratu eta kontxan lehorreratuta. Beste urte batez oso jendetxoa izan da jai herrikoien aldeko flotaren tripulazioa. Honen titularrean, zalaparta kaia barrenean. Goiko aldean Zarrakasteluko sutea giza ekintza batengatik piztu dela baieztatu du gobernuak. Eskuineko zutabean dauden 3 berrietan, batetik politikari oiak izeneko udako seriaren lehenengo atala dugu, eta gaur aztertzen duten politikaria Ainhoa Aznarez da. Bestetik Israelek 6 kazetari hilditu Gazan, berariaz eraso eginda. Bukatzeko artea sortzen den lekuak izeneko udako seriaren lehenengo atala dago ikusgai. Euskal Herria Irratiari dagokionez, titular nagusian, 26 urteko iruindar bat hilda mendi istripuan benasken. Gazte iruindarrak Rusel tontorrean izan du istripua lur markaltzu batean amildu ondoren. 2025an mendi tontor horretan istripua izan eta hilden 3. mendizalea izan da. Eskuineko berrietan astroturismo gidaden Arantza Arregiren hitzetan, izar ieskorrak zinez kometen partikulen arrastoak dira. Izar ieskor izenarekin ezagunak dira gauez zeruan ikusten ditugun argi mugimenduak, baina ez dira benetako izarrak. Lurra une hauetan kometa bat desegiten ari den eremu batetik pasatzen ari da eta guk ikusten duguna kometa horren zatien arrastoak dira. Zantzu horiek eguzkiaren beroarekin erre egiten dira eta guri iristen zaiguna argia balintzan ikusten dugu. Azaldu du Arantza Arregi astroturismoan aditu astronabarra zein erronkaritzan taldeko kideak. Behekoan atleta den Iker Alfonsoren arabera, txapelketek motibatzen naute egunero entrenatzera eta bizimodu hau izatera. Iker Alfonso de Miguelek brontzea lortu du Espainiako atletismo txapelketako 40 metro esidunetan. Denboraldi gogor eta luze baterako amaiera ezin hobea. Kaixo, lehen
aipatu dugun bezala, orain Maitena Ezkutarirekin gaude, Plazaola Patzuergo turistikotik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, egunon. Berriro zaitugu hemen, ez da? Bai. Eta, Plazaolak udako programazioaren baitan ekimen berria kaleratu du, ez da? Eta hau aurkeztera zatoz. Hori da, bai, jarduera berri batzuk proposatzen ditugu, uda hontan bertan gelditzen direnentzat eta kanpotik etortzen direnentzat ere. Horrekin sartu baino lehen, guazen hitz egitera pixka bat Patzuergoaren inguruan, noiz sortu zen, zergatik, kontatu iguzu pixka bat. Bai, Plazaola Patzuergoa iaz ja 30 urte egin zituen. Beraz, ja urte batzuk baditu inguruan lanean. Bere garaian, helburu nagusiena izendu zen Plazaola bide berdea berreskuratzea. Garai hartan, bide bat besterik ezan, eta zegon bezala hainbat proiektu egin ziren, diru laguntzak bilatu ziren, bai Madriletik, bai Europatik, eta poleki urte asko ondoren berreskuratuta dago Iruñaraino, Lekunberritik hasita Iruñaraino, eta Lekunberritik hasita ere Leitzako mugaraino, ezta, Gipuzkoakin. Handik Andoainera joan daiteke, gaur egun, eta Andoaindik Donostira ere joan daiteke, nahiz eta Plazaola bidea ez izen toki guztietan, baina egin daiteke bidea bide gorri aprobetxatuz. Eta hori zendu zen helburu nagusiena, baina hortaz aparte ere, noski turismo arduratsua eta jasangarriagoa sustatzea da. Plazaola zen nolabait baliabide nagusienetako bat, baina askoz gehiago daude inguruan. Gaur egun, pentsa dezakegu, 10 udalerri daudela Patzuergoan, 120 enpresa pribatu, gutxi gora bera, eta Urumeatik, iparraldetik, Goizuetatik, Irurtzunera eta Araitz Betelutik Basaburua Imotzera hartzen duen eremuan lan egiten dugu, mendialde zati honetan. Eta nolabait esaten izuen bezala beste baliabide asko ere sustatzea da helburue gaur egun, bai Aralar, bai Goizuetako ingurua, programa honetan ere hainbat baliabide jartzen ditugu nolabait lehenengo horrian, eta daukagun ondarea, identitatea, nolabait hori da produktu berriak ere nolabait promozionatu eta sustatu, adibidez, bizikleta da produktu nagusienetako bat, bide berdea eukiz, normala danez, baina hortaz aparte ere natura zoragarria dugunez, turismo, nolabait landa turismoa eta horrekin harremana duen esperientziak eta sustatzea enpresa pribatuekin, holako programak. Eta nola lan egiten duzu Patzuergotik, zenbat pertsona zaudete bertan lanean, nola moldatzen zarete, eta nola aldatu da pixkat ere helburu horiek betetzen zareten einean? Bai, azkeneko urte deixente daramagu turismo bulegoa kudeatzen, adibidez, Lekunberrin dagoen turismo bulegoa, 13.000 persona pasatzen dira urtean zehar, eta bulego hori kudeatzen 2 persona ditugu lanen, eta gero daukagu beste persona bat dagoela administrari gisa, eta ni kudeatzaile gisa. Orduan 4 persona gaude normalean, naiz eta abuztuan beste norbait hartu ere temporada altuan gaudenean. Eta denon artean egiten dugu urtean zehar hainbat programa adibidez feritara neguan feri asko egoten die, lehenengo hilabetetan, 6-8 feri egiten die urtean zehar, bai nazioa, estatu mailan egiten dienak eta atzerrian ere egiten dienak, eta hortaz aparte ere hainbat promozionatzeko egiten dien badakizu mapatxoak, naturbidearen mapak, badien gidak, hizkuntzetan orain ari garena ere egiten, ingelesez eta frantsesez, webgunea ere, sareak,
nolabait digitalizazio inguruan ere formakuntza eta prestatzen dugu gure kideei nolabait bideratuta. Eta egiten dugu urtean zehar ere beste halako programazio batzuk, adibidez, ekitaldi asko egiten die udalekin batea, antolatuta, udaberrik hasita mendialdeko azoka ibiltaria ere sustatzen da, nolabait dauzkagun artisauak eta izateko ere bisibilizazioa emateko eta ere bertako produktuak saltzeko aukera ematen da, azoka hoitan. Eta hortaz aparte, hurrengo ekitaldiek adibidez, mendialdeko azokarekin batera egiten dienak, Aintzinako azoka egin zen Lekunberrin, orain dela aste pare bat, hurrengo hilabetean talo eguna dugu ere, 14an, iraiak 14an Leitzan, abere eguna ere egiten da Irurzunen, gero badia dago Agaztain feria Basaburuan, hainbat ekitaldi antolatzen diela udaletxekin batera. Eta bertako produktuen mendialdeko azoka komentatu duzula, nola ikusten duzu bertako produktuen sustapena hor zonaldean? Bai, egiten ditugun azoka horiek, ematen dute nolabait eskaparate bat eta modu bat ezagutzera emateko produktua, ezta? Eta horretaz aparte ere, gure bulegoan, geltokian, Lekunberrin daukagun xedean, badugu denda bat. Denda horretan saltzen ditugu beraien produktuak, artisauen produktuak, eta nolabait urtean zehar daukate hor puntu bat oso interesgarria, normalean kanpotarrei begira dagona, turismo bulegoa denez, baina baita ere bertakoentzat toki ona da, dakizulako hor badituzula gaztak, estebeteak, pateak, eztia, zukuak, hainbat produktu, taloak ere, eta urtean zehar hor dazkagula salgai, eta horretaz aparte beraiekin beti kanpoko feritan eta ere aukerak izan ezkeo ematen ditugu nolabait sustatzeko kanpoaldean ere. Eta produktu hauen salmenta, erreala da momentu honetan? Esan nahi dut, ez da gitarra kastatxua da, harrera ona dauka? Bai. Gero eta gehiago nik uste jendea sensibilizazio gehiago du hortan, bertako produktuak, normalen, kanporateratzen zarenen nik uste denok egiten degula, gastronomia gustatzen zaigu probatzea toki guztietan da, guain temporada altun etortzen dienak, gehienak eramaten dute zerbait bertakoa gero beraien etxera, Orduan, bertan dastatu eta ere eraman eta bere familiekin partekatzeko edo, izaten da oso egokie, eta hor daukagun puntu hori nolabait betetzen du helburu hori, Eta horretaz aparte, esan dezakegu elikadura gero eta gehiago elikadura jasangarria eta eskatzen dugula, ekologikoa ere, eta nabaritzen da jendeak bilatzen dula nolabait ere hori daukan aberastasun hori, osasuntsuago dalako ere, eta baita ere nolabait toki ekonomia ere sustatzen duelako, Izan duten nuen gehiagiz industria handien aurka lehiatzea oso zaila dela. Hori, noski zaila dela, bai, horregatik beraiek daukaten modu errezena da, alako azoketan ere, benta zuzena hori izatea, Olako kasutan, beraiek saltzen dute zuzenean, beraien etxetan noski baietz ere, baina merkatutan daukate modu oso egokie, nolabait irteera gehiago emateko produktuei. Eta, esan dugun bezala, ekimen berria martxan jarri duzu, ezta? Hori da, bai. Eta ze izena dauka honek?
Bai, bueno, Explora plazaola erderaz, plazaola ezagutu dauka nolabait izen ofiziala nolabait, ze Red Explora o Nafarroa ezagutu sarean dagolako kokatua, beraien laguntzarekin egin dalako, eta lurra bizi, lurra komunitatea du izenburu ere, ez? Nolabait egindan proposamena, bilatzen du alde batetik gure natura, paisaia, ondarea nolabait ezagutzea ematea, eta ere bizi komunitatea ere lortzea, ez? Nolabait nahi deguna da ere biztanleak eta kanpotik etortzen dienak hor nolabait nahastu eta ezagutzea eman gure zonaldeko ondarea eta baitare partekatzea, adibidez, azkeneko jarduera bat auzolanean egiten dugu, dala Larraun ibaia garbitu, eta pixka bat horregatik sartzen dugu, nahastutzen dugu hor nolabait sensibilizazioa, ezagutzea, ematea, kohesioa ere nolabait lortzen da, eta hainbat helburu nahasten ditugu bai. Gainera, aipatzen duzue pertsonak eta paisaia batzeko egutegi bat dela, ezta? Hori da, bai, horregatik, gehien bat, ze horrekin bilatzen duguna da, alde batetik ondare naturala oso ezaguna dana ja berez, eta ondare historikoa, patrimoniala ere, ezta? Nahastutzen dugu, eta baitare tailerrak izatean, daude ibilbide interpretatiboak, tailerrak diela nolabait dinamizatzeko gehiago eta parte hartzeko modu bat, eta gero ere ibilbide irisgarriak, inklusiboa ere planteatu dugu programa hau, eta nolabait publiko guztientzat zuzentzen gara, ez? Horregatik, horre paisaiak eta personak ere nolabait importantzia handia du. Eta nola egokitzen da paisaia hori irisgarritasuna? Bai, kasu honetan, adibidez, daukagun jarduera bat, dala abuztuaren 30ean, dala larun bata, jarduera guztik larun baten daude, hori adibidez egiten da Lekunberritik Mugiro aldera, plazaola bide berdea nolabait egokitu egin da, irisgarriago izateko, bai gurpilekin joateko edo laguntza behar bada ere eskaintzen da, eta kasu honetan egiten dena da zeinu eramaten ditugu interpretatzeko nolabait persona batzuk, eta naiz eta gidak ematen duen esplikazioa sensoriala izen, aparte egiten da zeinu interpretatzea, ez? Eta gero, badi ere bukle magnetiko batzuk, direla inklusiboago egiteko, persona sorrentzat eta ere itxuentzat ere laguntza eskaintzen dugu. Orduan, ibilbide horretan nolabait nahi duguna da, erreztasun gehienak jarri, ez da? Persona guztiak erabil dezaten. Eta jendeak nola jaso du edo nola uste duzu jasoko duela? Esperon gaude, bai, momentuz badugu nolabait egiten duguna harreman handie dugu Fundación Tambien, Asorna kolektiboekin, eta baditugu nolabait beste batzuk ere ezagunak dienak, espero dugu nolabait zabaltzea ere, eta jendea ekarraztea egun hortarako, eta guain dela hilabete pare bat egin zen, ezagutzea eman zen egin dien obrak bide berdean, egin die obra batzuk egokitzeko, eta etorri ziren halako elkarte batzuk ere, proba egitea, eta oso pozik gelditu zienez, uste dugu, arrakasta izanen dugula proposamen honekin. Orain, ondo iruditzen badin bazaizu, txuletika aterako dugu, eta bale gitaragua repasatuko dugu, ez da? Oso ongi. A ber, abuztuaren 9 izan zenuten Erdiaroko altxorra, Iberon. Hori da, bai. Iberon, Leitza eta Goizueta tartean dagoen dorre hortan, burdinola, nolabait burdinola
jarri zanezkeo, Erdi Aroan egin zan dorre hori, eta, bueno, Eneko Bernaldo de Quirosek egin zuen hitzaldia, historian aditu edana, eta goizuetan bizi dana, eta horren inguruan nolabait ondare kultural hori nolabait sustatzeko izendu zen bisita hau, eta gero bueltan egin zen bisita naturala ere, ze hor sartu zen ere paseo botanikoa, eta esplikazio handia egin zen ere inguruan dauden lore eta plantak, ezta? Hola, nolabait, orduan hori izendu zen nolabait goizuetakoa, orain aste hontan Araitzen egingo da larunbaten, Araitzen egingo dana izanen da Gaintzan, behatokia Gaintzan dago, kable behatoki bat, ja orain dela urte batzuk egin zana, hau nolabait ibilbide interpretatibo bat ere izanen da, esplikatuz nola mailoetatik jaisten zen belarra kable bitartez herrietara, eta hori esplikatu ondoren joanen da Intza herrira, eta Intzan egingo da nolabait esperientzi bat zaldiekin. Kasu honetan, da esperientzi bat nolabait, esan dezakegu terapeutikoa, ez da zaldian ibiltzea, baizik eta zaldiekin nolabait egotea, ez? Eta gero horren ondoren urrengo larunbaten, 23an, joaten gara ja Larraun ibarrara, eta Astitzen Mendukiloko bazuloan bisita bat egingo da, kasu honetan egingo da gabez, gabeko 8etan, ze egiten da nolabait Mendukilo bisitatu eta Mendukilokin batera egingo da gero tailer bat, gaubeko animalien tailerra. Nolabait egin behar da, zentratu bisita hori, ber lortzen ditugun, holako linternekin eta ikustea gabeko animaliak, ez? Eta adibidez, animali aurkitu ditzazke? Bai, txoriak batez ere, ontzak eta lakoak, eta muxarrak, eta animali asko ateratzen die gabez, egunez ere hor daudenak, baina gabez errezago die nolabait bilatzea, ezta? Eta horre egingo da nolabait esaten dugun bezala, kobazuloko bisita, gehi kanpoko bisita, ezta? Eta urrengoa da Plaza Olan egingo dana, Lekunberritik Mugiro aldera, egingo dan bisita irisgarri hori, interpretazioa ere, egiten da nolabait alde batetik Plaza Olaren historie, baina geologiei aldetik ere oso ibilbide interesgarria da, ibaiaren ondoan doana, eta urrengoa bukatzeko irailaren 6an egingo dana, da auzolanean proposatzen dugun jarduera, ez? Hori da bukatzeko nolabait hezkuntza ambientalakin lotutako jarduera, Larraun ibaia garbitzea, Plaza Ola bide berdetik ere joaten gara, eta hori egingo dugu kanoekin. Orduan, ibaiaren barruti kanoekin garbitzen joango gara, eta hor goiza hori erabiliko da garbitzeko, eta gero jai giroan bukatuko dugu eguna, luntx batekin, geltokian, Plaza Olako geltokian, eta parte hartu duten guztiak izanen dute aukera ere lehiaketa batean, argazki lehiaketa batean parte hartzeko, nahi badute. Ibilbide desberdinetan parte hartu ondoren bidali dezakete argazkik, eta hor egingo dugu nolabait bozketa bat azkeneko egunen, eta sari bat ere banatuko da bertako produktuekin. Garbitu, baina ere hor disfrutatzeko aukera ez? Bai, ibilbide interpretatiboa izanen da, ze esplikatuko da ere inguruan dagona. Zer dan zaborra, zer ez dan zaborra, askotan zaborra iruditzen zaizkigun gauz batzuk ez die zaborrak, bertako loiak eta bertako gauzak die, sasi asko adibidez utzi egin behar die, onak dielako, eta, hainbat informazioa hor erabili daiteke, eta hor nolabait irailan danez, gure asmoa da nolabait
bertako umei, familiei ere inplikatzea, ja eskolan hasiko dienez, nolabait parte hartzeko eta hor dagoela ja helburu bat hezkuntza ambiental aldetik pixka bat inplikatzeko garbiketa hortan, ez? Bai, batzutan igual kentzen ditugula gauza batzuk, pentsatzen oso intentzio onarekin, hori da, hori da, orduan ongi heldu da ikastea, bai. Eta nori zuzenduak daude jarduera hauek? Bai, horren astu ditugu publiko asko, ze alde batetik temporada altuan izan da dudigabe kanpotarrei begira dagola ere eginda, ez? Eta gonbidatuta daude parte hartzera, baino nahi deguna da bertakoak ere parte hartzea, ez? Eta batez ere bertako jende asko gelditzen dela abuztuan etxe aldetik, nolabait larunbata egun bikaina da, ezagutzeko hobeki daukaguna, eta nolabait bertako ondarea ezagutzen dezun ariora, ere errespetatzen dezu gehiago eta baloratzen dezu daukazuna. Orduan hori ere helburu bat da, ez? Nolabait ezagutzarekin lortu dezakegu ere sentsibilizazio gehiago. Eta imaginatzen dut aldez aurretik bertan parte hartzeko izena eman behar dela, ez? Bai. Eta nola egin dezakegu, noiz arte? Bai, doainik die jarduera guztiak, mendukiloko sarrera ezik, mendukilon sarrera hori bai kobratzen dela, baina beste dena jarduera guztiak doainik, baina bai derrigorrezkoa dela izena ematea, antolaketa ongi eramateko, ez? Eta hortarako dago webgune bat, dela reservas.redesplora.es. Redesplora esan dugu nolabait dela Nafarroan dagoen eremu naturalen sare bat, ez? Eta hor erreserbatu daitezke hainbat gauz parkinak eta hainbat eremu Nafarro osoan. Programa hau ere hor daukagu, txintxilikatuta, orduan hor erabaki dezakete ze jarduera nahi duten. Dena den zuen webgunean ere dago Bai, informazio guztia? hori da. plazaola.eus gure webgunean informazio osoa dute eta lotura zuzena ere erreserbatzeko. Eta zuek ze espero duzue bukatzeko horrela azkeneko galdera, ze espero duzue jarduera hauetaz? Bai, interesa handikin eta ilusio handikin egin dugun jarduerak die, nolabait, gure helburue esaten izuna da parte hartzea, bai kanpotarrak eta bertakoak, uste dugu hor ere turismo arduratsuago lortu daitekela, jendea, kanpotik etortzen den jendea bertakoekin nolabait lotura hori lortzean eta holako tokitan batera parte hartzean askotan sensibilizazio gehiago eta kontu gehiagokin ibiliko die gure inguruan eta hori ere oso interesgarrie da, ez? Askotan kanpotik ibiltzen dienak bertakoekin ez dienean nolabait egoten, ez daukate identidadearen ezagutza, ez? Eta hor lortzen dugu olako jarduerekin pixka bat denak hurbiltzea. Maitena zuri eskerrak eman, ekimen interesgarri hau eta polita azaltzeagatik, eta jendea gerturatzen den, bai bertakoa, bai kanpokoa. Hori da, mila esker zuei, beti. Ondo segiago. Bale, berdin. Eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, asteartea, beste egun batez, beroa zakarra izango da. Barnealdean, egun osoan, hegoaldeko haizea ibiliko da eta maksimoak 35 eta 40 gradu artekoak izango dira. Zenbait lekuetan 41-42 gradura ere hurbilduz. Kostaldetik hurbil ere beroa itogarria izango da eta balio altuenak 33-34 gradu ingurukoak izango dira. Bertan, hala ere, arratsaldean brisa ibiliko da.
Eguna eguzkitsua izango da, hauntz gandua ager daiteke eta zerua lausotu dezake. Arratsaldetik aurrera bero hodei batzuk agertuko dira eta arratsalde gau partean han-hemenka zaparrada trumoitsuak izan daitezke. Ekaitzen ondorioz haize boladak gogorrak izan litezke. Asteazkenean temperatura nabarmen jaitsiko da. Beherakada batez ere barnealdean nabarituko da. Bertan balio altuenak 31 eta 34 gradu artekoak izango dira. Hegoaldean zertxobait altuagoak izango dira eta kostaldean ez dira 30 graduak gaindituko. Hodei gehiago agertuko dira, batez ere ipar partean. Arratsaldean bero hodeiak ugaritu egingo dira eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake, bereziki barnealdean. Goizak aurrera egin ahala haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da, lehenik kostaldean eta gero gainerakoan. Kaixo, lehen aipatugun bezala, orain Sandra Iraizozekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko aukera emateagatik. Zuri etortzeagatik. Eta, bueno, film lehiaketa bat aurrera eraman duzuen, apiketik, ezta? Bai. Eta, bueno, horrekin sartu baino lehen, guazen hitz egitera pixkat napikeen inguruan. Zer da, ezakin noiz sortu zen? Eskertzen dut, ze normalean jendea ez daki zer den napike, orduan. Gu elkarte bat gara, dena musutruk egiten dugu, eta gure helburua da pilotari buruz hitz egitea, baino ez kirolari dagokionez. Baizik eta kultura, gure sustraiak, pilota gure sustraiak da, orduan horri buruz hitz egitea eta ezagutzea. Bai, pixkat igual bere balore kulturala sustatu, ez? Hori da. Eta nola lan egiten duzu elkarte honetatik? Nola moldatzen zarete? Normaletan egiten ditugu ikastaroak, gero egiten ditugu ere erakusketak, zein diren, ze modalitateak dauden, ze herramientak erabiltzen dituzten pilotariak, hori dena ezagutzeko. Gero, hori, ikastaroak eta erakusketak. Eta gero egiten ditugu ekitaldiak ere. Adibidez, emakume eta pilotaren erakusketa egin genuen pasaden urtean, eta aurten egingo dugu berriro. Eta izena, pixkat, nondik dator napike hori? Napike da, Nafarroako, euskera eta, euskerazko aditzak, nosaten da? Izkiak, ez? Hori da. Orduan da, Nafarroako, eratu naiz, pilota, kultur elkartea, baina akaro hori da, Nafarroako, lehenengo hartzen dira bi letra, ez? Eta gero azkeneko biak bakarra. Markatu, eratu naiz, nola zen, markatu. Eta, ezakit, zer nolako bilakaera izan du elkarteak gaur egun arte? Hasi zen oso, bi edo 3 pertson elkartu ziren, helburu horiekin, ez? Eta ikusi zituen, ia pertsona bat, pertsona izaten bazara, ez duzu deus egin, ezin duzula deus egin. Orduan, pentsatu zuen agian hobezela elkarte bat egitea. Eta hori egin zutenean, jende asko ezagutu genuen elkarte hori zegoena, eta hori batu genuen. Beharrezkoa da elkarte bat izatea adibidez diru laguntzak eskatzeko, ez? Akitaldira joateko hori edonor joan dezake. Baina gero, bazkideok egiten ditugu, antolatzen ditugu gauzak. Eta gero baita daukagu afariak edo bazkariak denak elkartzeko ze helburu daukagun bakoitzak, helburu horiek aurrera emateko edo.
Eta, aurten prestatu zu emakumearen eta pilotaren erakustaldiaren bigarren edizioa, ez? Eta horren baitan prestatu zue film lehiaketa bat, ez da? Hori da. Eta, zer modu joan zen aurreko urteko erakustaldia? Pues, pasaden urtean ikusi genuen, iaia ez zegoela deusez horri buruz, emakume eta pilotari buruz, esaten dut. Iaia ez dago, ez da pilotari buruz. Baina emakume eta pilotari buruz, akaso 4 edo 5, holako zerbait ikusi genituen, orduan. Pentsatu genuen, zeo zer egin behar dugu gehiago egiteko eta hitz egiteko. Zeren bai, orain badaude neskak jolasten dituenak, ez? Baina ez da hitz egiten beraiei buruz. Raketista, bai, hori oso famatuak izan ziren. Baina orain ere badaude emakumea jolasten. Eta ez dira hain garrantzitsuak, bai, baina ez dira hain famatuak, agian, hori esan da. Orduan, bere aukera eta bere lekua eman nahi diogu. Horregatik, pasaden urtean egin genuen lehenengo edizioa, ikusi genuen ez zegoela iaia obrarik, orduan pentsatu genuen aurten zeo zer egin behar genuela, orduan pentsatu genuen film laburketaren lehiaketa egitea. Horrela egiten da. Horrela hemendik aurrera gehiago izango dira. Jasotzen duten balorazioa izan zen ez zen dutela hainbeste material agian, eta orduan hori biltzeko edo hori biltzen sustatzeko prestatu zuen lehiaketa ea jendeak bere etxeetan duen material gehiago, ez? Hori da. Bi helburu ditu. Bat hori da egitea, eta gero bestea da hitz egitea. Zeren bakarrik egiten dugu, aurten izango da urrian, baina pasaden urtean izan zen irailean. Orduan, 3 egun horretan hitz egiten da, horri buruz, emakume eta pilotari buruz, eta zineman, esaten dut. Baina gero ez da gehiago hitz egiten. Orduan, irekitzen dugu agian egun gehiago horri buruz hitz egiteko. Eta nola ikusten duzu orain emakumearen eta pilotan daukan presentzia edo? Lehen erranduan bezala gehiago daude, hori nabaritzen da. Bino lehen gehiago izan ziren. Gainera izan ziren mutila baino gehiago. Eta mutila baino gehiago kobratzen zuten. Orduan, nola dauden orain? Oso ongi, bai. Orain dela 4 edo 5 urte, baino hobeto. Baina orain dela 50 edo 60 urte, baino txarrago. Orduan, hori sustatzea nahi dugu, eta ea ailegatzen duten araño, ez? Ojalá. Eta nola, noiz eman zen behirakada hori? Badakizu, A ber, liburuaren araberaz, hau da pixka bat politikoa, esaten dute, ez nengoen hor, orduan, baina esaten dute Frankok etorri zenean, hori neskak joan behar izan zuten bere etxera, etxeko gauzak egitera. Orduan, hori koinziditu zen fama txar batekin, emakumearen, pilotariari buruz, esaten dut, zirela oso trebeak, oso ausartak, behintzen duzu ez? Orduan, geratu ziren, hori, frontoitik kanpo, eta gainera bere etxean ere ez zuten hainbeste onartzen. Orduan, bi gauz horiengatik esaten dute emakumeak joan zirela ja desagertzen. Eta pasaen urteko erakustaldiaren harrera zein izan zen jendeak, nola erantzun zuen honen aurrean? Oso ongi, guk espero genuen baino hobeto, eta horregatik egiten dugu bigarren edizioa. Ikusi genuen jendea ez bakarrik ados zegoela horren
ikuspuntuarekin, ez? Osea, esan nahi du, gehiago hitz egin behar dela, ez bakarrik hori, baizik eta jendean nahi zuen obrak ikustea. Osea, horri buruz obrak ikustea, eta hitz egitea. Ez geneukan bakarrik proiekzioak, etorri zen ere Txikita da Izarna, gero etorri zen ere A2 pilotako Maite Ruiz de Larramendi eta Iera Agirre hitz egitera, eta jendea oso gustora zegoen. Orduan, 3 egun horiek geratu ziren, oso... Motzez. Bai. Eta, nabari zenuten jendeak bazituela gogoak horretaz hitz egiteko, agian informazioa ere zuela eta partekatzeko, baina agian ez zela espazio bat sortzen horretarako, eta zuek sortu zenuten hor espazioa, ez? Eta horrekin jarraitzeko grinarekin, bigarren edizioa egin duzu, ez da? Hori da, agian da oso pretenzioso, ez? Esatea, jarri dugu genuela espazioa, baina ikusi genuen jendea nahi zuela hitz egitea, entzutea eta informatu. Hain garrantzitsua izan zen hori, ze etorri ziren mutil eta neska bat Valentziatik bakarrik hori ikustera. Orduan, horrek esan nahi du, garrantzia duela eta jendea nahi duela hori. Horregatik, bere esenploa da behar dugula, hau, edo zeo zer egitea. Hau, edo beste gauza, baina zeo zer egin behar dela espazio hori emateko, emakumeari. Eta, horretarako film laburren lehiaketa egin duzue, zein da pixkat honen, nola antolatu duzue, zer da eskatzen dena? Oso erraza izango da, ze erranduan bezala nahi duguna da egitea, orduan ezin dugu traba asko jarri. Horregatik gaia librea da, hori bai, emakumea eta pilotari buruz izan behar da. Eta gero, modalitate guztiak sar daitezke, eta jendea edonor egin dezake, baina hori bai 16 urteetatik baino gehiago izan behar ditu. Eta adibidez, ze modalitate sartzen dira honetan? Eskupilota, imaginatzen dut, ez dakit, erremonte... Eskupilota, pala, erremonte, zesta punta... Zuk adibidez, ikusten baduzu, neska bat, laxoa adibidez, jolasten duena, berari buruz hitz egin. Badaude modalitate asko, baina emakumeak ia 4 edo 5, importanteenak esan nahi dut, 4 edo 5 sartzen dira. Orduan, ikusten baduzu, neska bat zeo zer egiten, desberdina edo garrantzitsua dela erakustea, horri buruz hitz egin eta egin. Hori nahi dugu. Eta kulturarekin, hemengo kulturarekin zer ikusia izan behar du ere? Eske hori da kultura. Historia da, oraingoa da, ez? Baina, mendik 10 urtera historia izango da. Orduan nahi duguna da hori edonon jartzea, idaztea, filmatzea, edonon hori uztea. Eta esan duzu, ez duzuela asko mugatu, hori garrantzitsuena delako partaidetza sustatzea, baina ez dakit irizpideren bat jarri duzuen, eperen bat, luzera konkreturen bat, ez dakit. Bai, hori bai, HD-en izan behar da, egina, zeren gero proiektatuko da pantaila handian, orduan hori bai, HD-en egina, eta hori da dena, eta, karo bai, 10 minutu baino gutxiago iraun behar du. Eta edukiaren aldetik, ez dakit argazkiak sartu daitezke, dokumental moduko bat egin, hori libre? Hori libre da, bai. Eta zuek zer espero duzue honetaz? Gaude pixka bat beldurtuta,
Eta baita ere, pues, ez dakit nola esan, konten, zeren lehiaketaren informazioa dagokionez, ongi joan da, osea, esan nahi dut. Aldizkaritan, adibidez, agertzen ari da, telebistan, zoekin adibidez. Baina gero, beldurra ematen diguna da, jendea nola egingo duten, nola egingo duten ez. Egingo duten edo ez, hori. Ausartuko diren edo ez. Zer, badakigu ja, denok daukigu mobila erabiltzen, eta denok dakigu bideoak egiten. Baina jendea normalen ez da ausartzen, bai, sare sozialetan, bai, baina hori lehiaketan edo, adibidez, ez dira ausartzen. Orduan, hori da gure... Zuen beldurra, ez? Eta zer esango zenioke jendeari hemen zaudela probestuz, ezakit animatzeko filma bidaltzera? Pues hori, nahi duguna da egitea, orduan edo zer presenta daiteke, aurkeztu daiteke, eta gu gaude ilusioz beterik edo zer jaso dateagatik. Orduan, aurkeztu eta ikusiko da. Eta ez dutela deus galtzerik. Hori da, hori da. Eta, zeintzuk dira pixkat epeak, non igo behar da bideoa, sariak ere, hor igual... Dena agertzen da gure webgunean, napike.eus, hor dago esteka bat, inskripzioa egiteko, eta hor jartzen du dena. Bai, nola igo behar den bideoa eta ze dagoen premiari buruz. Eta gero dira, irabazlearentzat 200 euro eta lakturalen lote bat, bigarrenari 100 euro eta lakturale lote bat, eta gero, bai, ez dut erran, barkatu, badagola sari bat publikoaren araberaz. Esan nahi, joaten dena, erakusketara joaten dena, bozkatzen du, eta irabazlea dago bazkari bat Mentidero Berrian, Iruñan dago, eta lakturale lote bat. Eta gero, gorde dugu sari bat, lehiaketaren epaileak, ere, zeo zer esan nahi izan dute, ez, normalean. Eta orduan, haiek erabakitzen badute, badagola film labur bat oso desberdina edo polita edo ez dakiz zer, badaukagu beste sari bat, Klabna da Nafarroako zinearen elkarte bat. Klabnaren kuota, urte batean musutruk. Eta zerin arabera baloratuko dira lehenengo eta bigarren sari hori? Ezakit zer da baloratuko dena originaltasuna, bideoaren kalitatea... Orduan ez dakit nola, bai. Izango dira zuzendari bat, gero bi produktoreak, zinemako irakasle bat, eta segurazki aktore bat. Orduan, haiek jakingo duten nola erabakiko duten, bere arazoa izango da, aurkezten bada jendea, segurazki oso zaila izango da erabakitzea. Ze ez da inoiz hau egin, orduan lehen aldia beti da oso... Eta noiz proiektatuko dira filmak, non...
Bai, hori izango da. Joan daiteke bertara edo... Izango da, bigarren edizioaren erakusketa, Kaldererian kalea, badago leku bat, pasaden urtean hor egin genuen, eta aurten segurazki ere hori izango da. Eta izango dira urriaren 12, 13 eta 14an. Proiektatuko dira bai pelikulak eta film laburraren lehiaketaren finalistak. Gero, joango dira film laburrak horien finalistak joango dira herriz herri, hitz egiten ari gara orain herriekin, herriz herri, lau edo bost erakusten jendean ikusteko. Ze hori, erranduan bezala hori da helburu bat, hitz egitea eta ikustea eta irakastea orduan. Primeran, Sandra, oso ekimen polita, ez dakit ja bukatzeko zerbait komentatu nahi duzun, jendeari gonbidapena luzatu, animatu... Hori, eskerrak aukera emateagatik eta, karo, gonbidatu jendeari, hori bai. Eskerrik asko. Zuri eskerrak eman ere, onera hurbiltzeagatik eta, lehiaketa aurkezteagatik eta baita erakustaldiaren bigarren edizioa. Eta ea nola joaten den, espero dugu parte hartzea handia izatea. Bale, eskerrik asko. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mi esker zuen arretagatik, agur, bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.